ia balio duen, edo ez duen balio ba greba orokor bat edo paro egun bat borrokatzeko, bai, balio du, hala ez, ba, borroka da. Eta borrokatuz demostratzen dugu ez gaudela ados politika egiten duten duten politikarekin. Nahikoa da, ez da nahikoa. Nahikoa, osea, bi gauzak importanteak dira. Eguneroko borroka eta bai sindikatu batzuk eta bai eragile batzuk eta hemen Barakaldon ere egunero egiten dute borroka eta hori importantea da haiek egiteko, haiek egitea eta sustatzea, osea, babesa emoteko haiei. Eta importantea da ere beste agian beste modu borroka beste modu batean egitea. Ba, ikusiko dugu, ja greba hau eta gero ba ikusiko dugu, baina bai bakarrik borrokatuz lortuko dugun guk behar duguna. Bueno, nosotros entendemos que la lucha es el único camino, las huelgas son necesarias y habrá que intensificar debido a los ataques que se intensifican por parte del capital. No nos queda de otra, como hicieron los antepasados, que luchar, tomar las calles y revelar los ataques y la situación. Y seguir dando guerra porque esto no puede seguir así. Bueno, greba orokorra langileria daukagun borroka tresnari potenteena da. Honekin ja da, bueno, batzue, sindikatu batzuk behintzat egiten dugun 8. greba orokorra borroka tarte honetan. Agian, bueno, batzuk pentsa dezakete gehiegitan erabiltzen ari garela tresna hau. Baina, bueno, egia esan ere kontuan hartu behar dugu ba, zein den herri honen koiuntura sindikala, banaketa sindikana dela eta zoritxarrez ezin izan ditugu ba, daten inguruko konbergentzia bat landu gustatu zaigun guztietan behintzat, baina eta guztiz ere balioa eman behar diogu. Egin ditugun greba guztiei eta baizik eta batez ere parkatu gaurkoari. Zergatik, ba, gaurko greba akumulazio prozesu batean kokatzen dugulako, egin ditugun greba guztien artean hau da erasoan egiten dugun lehenengo greba, horregaitik izan da baita ere zailagoa esplikatzen eta zailagoa zabaltzen jendartean, eta bueno, ba, akumulazio prozesu hau gizarte sozialen eskubideen inguruan burutuko dugu, prozesu hau ba, pasaden zapatuan aurkeztu genuen Eibarren burutu genuen asamblea batean, eta bueno, ba, urtarri 2014-eko urtarri arte izango ditugu hor eztabaidak herri-herri, auzo-auzo eta lantegi askotan, ba, eskubideen gutun hori eratzeko, eta bueno, ez da bakarrik izango erribindikazioz beteriko gutun bat, baizik eta borrokarako tresnez beterikoa, eta baita ere, ba, bueno, interpelazio zuzenak egiteko tresna bat, ezta? Beraz, gaurko greba prozesu hortan kokatzen dugu, greben artean mobilizazio potenteak eta prozesu sakonak egin behar dira, eta horretarako dira, grebak ez dira bakarrik protesta egiteko egun batean, baizik eta ulertu behar ditugu borroka prozesu batean.